Astero literatur margo bat ekartzen dugu komatxo artean saiora. Margo ugari bildu dugu dagoeneko gure gelan. Eta literaturtzaleek margo hauek ikusteko parada izan dute. Parada izan dute edo irudikatzeko parada dute. Igande honetan, margo berri bat ekarri dugu, Kandizkiren tradizioa. Alatze biltzen amargoak, edo kasurako liburuak. Egileak berriz, Ramon Zeitar Vitoria. Liburua ikusi aurretik, marraztu dezagun idazlearen soslaia. Ramon Zeitar Vitoria, Donostia, 1954, euskal literaturako idazle beteranoetakoa da. Nobelisten artean goi gradua erdizia. Duela 35 urte idatzi zuen egunero azten delako eleberria, eta 2000 urtean Euskadi literatura saria irabazi zuen Gorden Azazu Lurtea liburuarekin. Horrela luzatu dugu marra edo lerroa. Baina tira, artean ere lan ugari publikatua da Ramon Zeitar Vitoria. Literatur lan esanguratsuak, zaberatzen izan bezala, eta, beude izen horiek. Guk, bere azken lana, ekarri izan nahi dugu, Kandizkiren tradizioa, gazten sentiberatasunean oinarritutako lana, berak sorturiko Ramonek aurreneko narrazioa. Horra, gure gaurko arrazoia, komatxo artean saioan, Ramon Zeitar Vitoria idazlea, gure ganatzeko, ongi dorre, Ramon. Eskerrik asko. Hemen emilen kaskoa, kendu kaskoa hartu eta ezagite zule zuzumatu duten, baina gure nolaiteko izaera afidezionatuaren marka bizio ontan ari garen marka. Gonbidataren liburua margo gisa aurkeztu dugu, aztera hori errepikatzen dugu, baina tira, uste dute, marka badela ere, eta esan dugu ere, liburu edo margo horiek gure gela apaintzen dutela, eta nolabaiteko paisaia osatzen dutela, euskal literaturaren paisaia. Nola ikusten duzu duteuk, literaturaren paisaia? Bueno, ezin hobetoa, gainera ustez, ohitzen ari garela ondo egote horretan. Beste arroatzen konparatuz literatura oso osasuntsu dagoela. Hori txarrez euskararekin, berarekin konparatuta, euskararen egoerarekin erabat, edo oroar hartuz konparatuz, uste dut literatura hobeto dagoela. Uste dut erakusten ari garela euskaldunok beste berezia bagera, literaturarako ere berezia gerala badagoela hemen grina bat, espresatzeko, agirazteko. Eta gitarra da beketek esaten zuen da, kataz leporaino zaudenean kantatu baino ezintetu egin, eta gitarra da. Horreak egiten du literatura irlandarri bezala. Mentezela polita, neurri batean hola baigera, baina tira, usaiari, usatu hori dugu nola, eta literaturaren bidez edo bere ikartenaren bidez bada, eta ikarteko, zarra inola ere. Eta horrela, kontestu hortan nola ikusten du Zeitar Vitoria Ramonek bere burua, euskal literaturaren paisai horretan. Bueno, ez dakipa egin dut nire alegina, nire hilbidea, egia esan, hasi nintzenean ez ginen asko, lehen esan dudan bezala oraingoa ordukarekin konparatzerik, eta nire alegintzak egin nituen, beti esaten du gauza bera nahi nuelako, euskerara haize freskoa ekarri, beste kulturetan egiten, beste hizkuntzetan egiten ziren literaturak euskara ekarri eta bar. Eta orain, literatura bera
zait interesatzen zaidana. Ez da, garri batean bezala herri lana edo kontzientzi linguistiko batekin edo egiten nuena. Alderdi hortatik uste dut normaldu egin gerala, euskara tresna bezala erabiltzen dugu, zera politikori gabe, eta egia esan, parentesi luze baten ondoren, zenetan ikusten bainuen euskal literaturak ez duela nire beharrik, nahiko idazte zegoela, laizter gehiagi ere izango era, utzi egin nion egia esan. Uste nuen bai nuela ni nerea, aize freskori ekartzarena eta bar, eta bazetorrela gazteria eta bar, baina egia esan, zahartuz, noan, einean, veteranoetako hori, arrauza bezala gota hendik, beharrezkoa izai gertatzen idaztea, bada terapia bat, edo bada bizio bat, Ez ere, aipatzen behitu horretzen bat egin zenuela, hor belaunaldiak azaltzen dira, zuzu belaunaldi bateko zara, bost idazle, hasi horretzeberriarekin berbetan delakoan, hor, zaki belaunaldi bat azaldu testen, hori ere eztabaidi da gaita izta. Azteko eta behin, liburu horrek izan du bere zona, bintzat izkeraz, gaztelaniaz ezen duztenez eta alegin berezi bat egin gaztelaniaz pataratzeko. Zuze horrek, nola ikusi, zenen burua eta bestiekikoan eta, politik zen, Bueno, nik egia esan, neure burua, nik ez dut irakurri, neure partea eta bezena saltaka. Oso, ez dut nire burua inoiz oso ondo ikusten, hori da, behar bada, esaten, humilan aizenik ere, eta baina ez dut nire burua oso ondo ikusten, eta kostaik ezait, nire honek idatzitakoak behar irakurtzea, eta bat. Beraz, ez dut oso ondo gogoan, esaten dizkiatenak, alako zera irakurrinean, eta zera esaten duanean, eta horrelako gauzak. Horrelako gauzatu gogoan dituz, ezta. Esan dezuna den arizik, egia da, gazteleraz liburu bezala aipatu. Nik artean nagoen nik ezin esan dut liburu ona da nik, ezta. Baina harritzekoa da, hain aipamen gutxi izana, ezta. Horrek esan nahi du, guk egiten dugun marrazkia edo norbait izaila komeni edo nik ez erkatu da, baina egia da, orain arte, neronek ez nahiz konturatu, zuk esan arte, egia da, gazteleaz ez da liburu hori ikusi. Ni, liburu hortan, eta beste zera batzuetan, elkarizketetan eta bar, esan izan dut, non kokatzen egiten politikoki eta bar, eta egia da, esan didate, eta da oso nealdetik dotorea izan, liburu hortan, liburukide diren, eta lankide diren batzuekin, ez da bai da, gai buruz, zeka izatea, eta bat. Neri oso goki. Beste batzuei ez, eta nik hori aldarrikatzen dut, konforme ez egon arren, hori, herrikide eta lankide eta hainbat negozioetan ontzi berean goazen pertsona berala eta jende hori maite ditu, baina zenbait behiek esaten dituzten edo eusten dituzten zenbait joera niri kritikagarriak dituztik eta badabita aspektu bat, horretakit belaunaldi bat kezareten, baina azken aldi honetan literatur solastokietan, prensa berrian kasu bazaldu dira artikulu batzuk, Iban Zalduak, Mikel Hernández Abaituak idatziak, idazlea banatzeko izendatzen modu bada, belaunaldika sailkatzea, eta zuze horrek aipatu duzun justu etxenaldi horretan, badago uste dut belaunaldi bat, lehen da biziko eman dezagun bost idazle liburu delakotan azaltzen zarete, Bertxaga, Kolbizagirre, azalen zuen dizuteu, baina jarrien gira ez da belaunaldi horretakoa. Eta urrengo belaunaldian nola bait, izenen batzuk epatu aldera Aristi, Epalza, Mendigune, Litzegi eta hola, eta barkatu barka bizadatela aipatzen ez ditudan horiek, horrek gelitu zen batzari gabe, eta txakak eraman zuen literatura nazionaleko hori kakotzen artean eta inbeste bizkarren artean zaria, eta gero urte askoetara, batzetara, unai horreak eraman zuen, eta tarteko belaunaldi hori antzadenez, zaririk ez, aipamen gutxiago, azterketa gutxiago, entzut, ez zuzer horrek garai horretan, belaunaldi hori idazten zuen izlartean, ez zuela idazten gutxiago. Hau dena esateko,
Behanaldi, kokatze, zailkatze hori nola usteko duzu, iritzi berezirik. Ez iritzi berezirik, egia esan, bueno, belaunaldia jende asko dio, gezurra dela, aro batean jaiotzen den jendeak badu egin artean zer ikusirik, baina egia da, belaunaldirik ospetsuenetakoa, 98koa da, parte hartu zuten gehienek bukatzen zuten belaunaldi hortako izatea. Nire belaunaldikoa, egia da, ia bakarri gelditzen nahi naizela, desertzioak izan dira, ez da, Xabier Lete eta Ibon Zarazola, eta lirateken, beste bost idazle, beste lau idazle hori baino asko eta arragoa nahi. Lertzun didator nire atzetik, lertzun izango izateke baita ere, belaunaldi berezukoak izango ginateke. Dena den, Iban Zalduaren auzi hortan, zerbait, grabea ez, tristea esango nuke, aldarrikatze hori, idazle hori jarri zaigun orain, gizarteari eskatzea, exigitzea, arreta emateko. Egia esan, ez zait oso atsegina, zera hori, nera aldetik, Mikel Hernández Zabaituak esaten zuen, egunero idatzi nuenean, uste dut kritika bat zaten nuela, Xabier Gereñorena, idatxune bat, eta ezer gehiago, gero euskal novela modernoa, eta ez da gite, baina inork ez zuen ezer esan. Eta ez dut esateko dagoenik ere, liburu dut idaztea, neurritan dan meritoa ere, asko gaina plasta bat zugera, orain egin marko nuke jendeak irakurtzeagatik. Guztoz egiten dugun lana da, ez da zertara datorren negarro hori, Eta bueno, batzuk gauza da momentu egokian egotea, gauza egokia esaten, eta hori, batzuk suerte hori izan dugu. Nik adibidez hitze izan duen, jaiotzea, 1994ean, 18 urte izatea, euskera Donostiako kaletan desagertuta zegoenean, eta neu izatea iaia Donostiakoan idazle bakarra, Orduan, bakarra nintzen bertzizku gara etortzea? Hori da, eta geho sari bat, alako, saria badakigu beti, bestea direla, ez da, suerteak, papera nertatzen dela. Merezi, tristea da baita ere, bost idazle izan beharra, batek irabazi beharra, lehena eta zera, kirolean behar bada hobeto dauden lehia, zera horiek, ez da, literatura eta hori. Eta idazleok egin beharko nuke, hori ez egin gerta, eta ia da, askotan, politika berak, erabilitzen gaitzuela, eta mediak ere behar dute, idazleiko berena, Amar, Izaguzer, Salduenak, eta pena barria da bizia. Tira, inen ari gara, Ramon Zezarri Vitoriarekin kontu kontari, beti bere burua, apaltzeko joera du, eta hien ez hartuko nik esan dago ontzate dongi, baina tira, berak, uste dut, bete esan duela bere papera, guk epatu dugun euskal literaturaren paisai horretan, bere kolorea ikusi dituela, eta orain berak esan bezala, sentitzen du. Paisai horretan bere trazoak edo bere pintzeladak emateko noaiteko gogoa eta eskertzekoa da. Eta azkenekoa, kandizkiden tradizioa izena du, alegia, guk gure dela honetarako ekarri dugun kuadroa. Zein testuinguruan sortutako liburua edo kuadro ahala? Hori, ia esan daiteke enkargu zein duan lehen dauzko lana dala. Jon Kortazarrek behar zuen testu bat, laburra, eta eskatu zidan, banuen ipuiren bat, novela batekin den bilen, eta bai ganitxun, eta baditut ipuri batzu, baina esku zigartzuak eta horrela, eta lehen esan dudana, neure burua, neure gauza berri irakurtzea, eta asko gustatzen, eta gaina esku zigartzua dudenean, eta gutxiago, Horroak egiten duzu esku ez, azkarriko gauza ziren, bai. Horrela jaiotzen gudari baten, nola zan, historia, gudari zaharraren, gauza hori. Hori ere aspaldiko ipuia zan, eta berreskuratu nuen, eta ez nuen hori eitiko gori, pentsatu nuen, hobe nuela berri bat asmatu.
niretzat divertigarriago izango zala asmatzea, ez zahar bat hartuta moldatzea baina. Eta horrela jaio zen. Ez nuen umeentzako edo gaztetxoentzat egin nuen, ez da izerratik, betiko joera horretan, gizon emakume edo neska mutil harremanetan, harremanak aztertuz edo, pentsatu nuen zera sintzea egitea, simbolikoa maila batean, eta oso ideia argia nuen, eta ez nintzen, ez da gauza errealista bat, eta lehen dalitik aldiz sartu nintzen, sartu edo, neska bat nuen protagonista ez dela. Eta horrela egin nuen, novela bat, tartean nuen novela bat, utziz, eta bueno, eta horrela atera zen. Eskuan hartzen dugu liburua, eta bi gauzetan erreparatzen dugu, azalean eta bere izenburuan. Izenburuak gaztiratzen dugu neurri batean zertaz doan, nondi nola doan, baina, bueno, zuzer horrek egiten badin baduzu, kandizkiden tradizioa... Bueno, hori irakurri nuen kandizkiren adartunak idatzitako memoria liburuan, kontatzen du nola ezautu zuen kandizki. Eta oso politia da. Kontatzen dut? Bai, bueno. Kontatzen du nola oituro bat zegoela Errusian, garai batean, eta Gabontzar egunean, uste dela, urtezar gauean, ateratzen zirela neska, kalera, eta ikusten zuten lehen daliziko gizonaren izena izango zuela uste zuten bere zenarra, izango zuten zenarra. Eta, hori egin zuen, Nina Kandizkik, eta ateratzen kalera, egun zeinalatu hortan, eta aurkitu zuen gizon bat, eta galdetu zion, zuen izena, eta, esan zion, behar nahi zuen, Gregor, uste, gogoko zuela, izena, eta, hain zen ere, Kandizkiren izena ematen du. Eta gero, urteak aurrera, eskontzen da, aurkitzen du, izen bereko Kandizki hori, eta gero tradizioa gauzatu egiten da. Orduan horren inguruan, pentsatu nuen, ipui bat egitea. Neska batek irakurtzen du hori, aurkitzen du, Nina Kandizkiren zera liburua, eta ateratzen da baita ere, aurkitzen duen izena, eta zentan mutil horren izena. Eta justu dugu hori miren, Donostian gauzatzen da hori, literatur iria alda, Donostia. Bueno, bageira, garai batean, uste dut hori izan dela euskal literatura gertatudan aldaketa oso importantea, garai batean ez ginen gai, ez geure burua zitzaiteko, eta ez gure historia, gure hirietan, edo gure kaleetan kokatzeko. Halako konplexu bat zegoen, eta uste hori gertatzen dela literatura, oraindik ere garatu gabeko literatura, eztan gertatzen dela. Garatu ala idazleek zute arazorik beren historia kontatzeko, beren arazo ez egiteko, eta kokatzen dituzte historia, bizi diren kaleetan, bizi diren hirietan. Zertzen neuri ere hori gertatzen dela, hau da, lotza, galdu dala, historiak Donostiko kaleetan kokatzeko. Hiri literario dituzte gaina Donostia, baina neu Donostian bizi baina naiz eta horregatik Donostian kokatzen dituz. Nik ezagun aurrera, gure sintonia lagun, eta hori ditu zaigu ere azala ipatzen baitugu, erinek kaleratutako liburua da eta Violeta Zailan, ateratako lehena. Betor beste batzuk ere, zonen bidean, azala egin gustora edo beniko ziren, edo... Egia esan, nik onartzen dut gaztentzat oso liburu aproposa nire honeko egizatea ere, aparkatu. Ez, baina honetan azetzen zuen, aparkatu da balin bada, gaztentzako. Nik ez nuen gaztentzat egin. Orain, onartzen dut, argitaletxeak ikusi izana, gaztentzat aproposa dela,
Egia da, ni, esaten da ni, nubo romanzalea eta naizela, eta egia da, niko pedagogoa naizela idazterakoan. Hau da, plasta izateko arriskua dudala. Eta, behar bada inertetik hori esan, baina nire genialidadea uste dudala, plasta izateko joera hori, hau da, joera pedagogiko hori, neurtzea idazterakoan. Uste dut, apenas nabaitzen dela nire plasta izaera hori nire liburuetan. Eta netan bai? Bueno, uste dut, hemen ere liburu harina dela eta harin irakurtzen dela, ezta? Eta nik neska bati eta mutil bati eman nahi diodan mezua neko argi dagoela, ez? Hau da, nire helburu pedagogikoa uste dut betetzen dela. Eta ez da liburu plasta bat, ez da diskursorik, ez da... Helburu pedagogiko ditzen izan daiteke, esatik bali bada. Bueno, hitz gutxitan, haintzen ere hortak edatzi dut, ez da, hori esateko, gauza labur esatea kostek ez zaiz. Nik uste dut gala, erromantizismoa aldarrikatzen dut, uste dut gazteek arrazoia dutela, erromantizismoa aldarrikatzerakoan, baina, uste dut, era berean, baita ere, orain oso modan dagoen, inteligentzia afektiboa garatu egin behar dela. Beraz, adibidez, mezuan gaztei da, maitasuna ez da sufritzea. Sufritzen baldin baduzu, sentitzen duzuna ez da maitasuna. Eta joera romantikoa, kalte handia indiona gainea munduari, da, zenbat eta gero sufritu askotan, hainbat eta maitasun froga handiagoa, ez da. Eta mutile joera eskadiko hori duten, neskadi sufriaraztekoa. Eta neska badute, joera, eta barkatuko dit psikologo, psikiatra eta analista batek entzuten badez, hola laburretan da, eta eskematik dira, astakeria da, eta esatea joera azadiko bat, baina egia da, neskak errezegi onartzen dutela batzutan gizonagatik sufritzea, ezta? Eta nire ikuste gazteei esan bertzaila, ez haintzen ere, sufritzen baldin badute, kontutan hartu ezatela hori eta da, maitasuna. Maitasuna da, ondo pasatzeko, parre egiteko, eta bar. Horretu esan nahi, eta gauza zei hartu behar, kompromisoak eta bar importantea dira. Baina hori litzateke mezua. Ba oso, bueno, egokia edo eso ondo azaldu dut, eta nik uste dut interesgarriaz, eta liburuaren traman ez dira sartuko, noaituko kontakizuna, kontakizun baten produktu duzu, nire da protagonista hori, Aitor da berak auskitu nahi duen mutila eta ustekabean harrapatzen duena, badauka Rosa, eta izeneko neska laguna. Gero bada ere, Errioxan ez da lehen aldia ere Errioxarako bastida, egiten zula bide eta hola kasuntan, eta protagonista horreketan, bueno, aukituko du gero beste nobaiteko lagun bat, asmatzen du, bueno, bere guztizko edo guztoko mutiko hori pizka eta jaldo aldera, eta hori eman da uste dut ziko diegula intzuleek eta bila desatela eta aria eta liburua eta erakur desatela merezi baitu. Baina, bueno, hori pizka tozagai ezela aipatu ditu nik, eta liburuaren gauzapen horretara itzuliaz bada kontu bat oso importantea eta batzuk ere azaldu dutena. Ez gara bakarra izan azken aldiontan, eta afektibidade gaiari eta sentideratasun gaiari heldu dioten idazleak. Eta, emakume baten barruan sartu zarete alegia, alegia, gizon izaki, oso gizon izaki, hor, eta, kritika moduko batzuk ere jaldo bidea esate baterako. Azteko eta behin, eskertu dute beldurra joan zaizuelako, eta esaten dudanean zaizuelako esango du, adibidez, zeru horiek atxarrak idatzizuen novela hartan Irene zen protagonista, lagun izoztua, Zarina Handiak idatzitakoan Maribel, Zorion Perfektua Angel Ertzundik izenik gabeko protagonista bat zuen, eta beldurra joan omen zaizue. Baina maitza ez da oso nahi izan, ez duzela esmatu. Ez dira zinezgarria ez protagonista horiek, oro har, ez da nik eta mintegik esan dakoa da, jakinen, baina tira, nik galdera esfortzua ditzat zure kasuan egin duzu. Ba ez esfortzu handirik egin. Adibidez,
nik ez dut neska gaztetxoekin, miren horrek eduki dezaken edabeko nesketin harremanik, nire alaba miren baino txarragoa dira da. Eta ez naiz alegindu, adibidez, musika entzuten du, eta uste dut entzuten duela blues bat. Ez naiz, ez dut aleginik egin, oraingo, hamasei urteko edo 15 urteko neska batek zen musika entzungo dute, aipatzen da Madame Bovary, beti bezala, adibidez, eta ez dut... Arte eta literaturari nolabaiteko leku ematen diote, edo horien artean okatzen dituzu horiek, eta hien batzuntzako izango... Ez nahi dena da, nire ni naizela. Flaubertek esaten zuen bezala, Madame Bovary zenmoa, eta nire ni naiz. Disimul hori, bakarrik gauza batzuk kontatzeko, simbolikoki ez, eta ida gainera relato errealista bat, ez dut bezala fantasia, eta ez da erabat sinesgarria, eta gainera ez dut hortarako egiten, ez da, argi dago fantasia dela. Beraz, ez dut aleginik egin horrela neska baten hitz egiteko moduan eta bat egiteko. Egin dudana da, azpimarratu ez emakumeenak esklusiboki diren izaerak, baizik eta emakumeengan gehiago edo indartsuago edo diren izaerak azpimarratu. Baina guk ere baditugu, nintegi esango nioke, feminidadea, deno daukagula, gizonezkoak ere badaukagula. Nik imagina dezaket, ondo, zein den emakumeen joera, edo zein diren sentimentuak eta bat, nire honek ere gai baititut. Behar bada, ez neurri berean, edo, baina nik uste badagoela jakitea. Eta orduan, egia da, estrategikoki kontatu nahi nuena kontatzeko, errezago zitzaidan neska baten barruan sartuta. Baina ez dut aleginik egin, realismo zera batean, edo orain ze pelikula ikusten dute, edo ze jartzera, edo ze musika entzuten dute, baitik bat importa. Ondo, orduan, esfortzu egitu hori soberan dagoenera, pero gehiago zei, galdera eta ondo adirazi duzu, edo bintzat, eman duzu literaturik guztuntua, eta hasiera beretik ere esan duzu zen zure asmoa, eta dira. Bueno, zurazki amaika galdera egin daitezke liburu honen gainean, baina azkeneko bi horiekin uste dut zuzer horrek kokatu duzula ondo liburua edo zuzer okendun kokatu nahi duzun, eta horrela osatzen dugu gure solasaldiaren lehen partea, kantu batekin borobiltzen du edo bukatzen dugu parte hau, eta justu zer egari duzu, Ramon. Bakarri dut, Nacho de Feliperen kanta... Abigarren egiten da. Hau lehena, dugu... Nire zikoan nabiltza gaino dizetekoa. Javier Muguruza. Javier Muguruzaren, arira datorrena baita ere, zeren, harremanak eta gizon eta emakumeon harremanekin ez da badu zer ikusi da, Muguruzaren disko honek oso intimista da. Nik uste dut, gure esanzonia kategorikoa dela, mutil interesgarri da, eta literaturarekin noski lotura duen, eta nire psikoanalista kanta aukeratu dut. Behar bada ezagitemena den, ez da gehien entzuten dena, baina oso polita egiten zait eta oso kantatzen du. Koldo Izagirre alzan, jaio zen 1952an, baina pasaitartaz daukaz ere burua. Hainbat ogibidetan ariturik ere molde batez edo beste ez bere jarduera gehienak idaztearekin lotuak izan dira. 1975an Bernardo Atzagarekin batera Euskela aldizkaria sortu zuen. Ondorengo urteetan Euskadi aldizkarian parte hartu zuen. 80ko hamarkadatik aurrera berriz aldizkaria eta argitaletxe honekin izan du loturarik zuena aldizkaria gari batean nola baitzen, eta gero argitaletxea bihurtuta berarekin dauka harreman handienan. Liburu ez gain, artikulak ere ugari idatzi ditu, baita zinemarloan lan egin ere. Gure gunetara etorrita, argitaletxearen eskutik 20. mendeko poesia kailerak gogoratuko ditugu, 40 poetaren antologiek osatutako bilduma bera, eta bibliografia oparoa osatu du Koldo Izagirrek, itxaso antzia izan zen bere lehen liburua, poesia,
Eta guk geuk urte honen hasieran hemen izan genuen gurekin, gonbidatua, bi liburuen kalidea da, neska protagonista dituen liburuen kalidetara, eta hiru orgaren arranka itzulpen liburuaren gati, liburu hau euskal itzulpenen zaretara aurkeztu izan zen, baina Koldoa berak ez hola, laburbildu godugu Koldo Izagirreren itaera. Hori egarri dugu Ramos eta Victoriak biografia talerako, eta, ohiko galde zeren da, zerretik Koldo Izagirre, Ramos. Beira, ezin du nire zaritxoa ukatu, eta bera ere, urtetan aurrea doa, bera ere, eta nik merezi duela, nire omenaldia, eta lehen esan bezala, behar bada, ez gaude, biok uste baino, bertuago gaude, baina horrek ez du esan nahi nik ez dudanik errespetatzen pertsona zintzo, langildon eta literato on bezala, eta horretik neuronek ere, batetik bat aukeratu behar hori, ez da, lehen esan dudan bezala ez da gogoko, baina gaur, beira, Koldizak ere dakartik. Oso hori bezala ere, zergatik galdearekin batera, eta ez da errezareti ere bat aukeratze hori, musika jartzen dugu, eta pare bat testu edo kasetan pare bat poema ekarri ditu irakurtzeko Ramonek, eta hori egin dugu. Non dago Vázquez Harburretik? Nire maitasuna, ez da inoiz garbia izan. Nire maitasuna zazikoa da. Ezin diteke agerian eman. Ezia daztagaztu erronka egin zelai zabaletara. Kuluntza egiten duten zorutan baino ez dakit. Oe bat ez alur tinkoa. Larruz larru lotzen nahi, eta horregatik nauzu platonikoa. Biktima neu banintz bezala hartu zitudan. Ziega batean sartu behar du maitatuko nauenak. Ez daki begipean egonen dela, kamuflatzera behartutako ontzia naiz, eta begipean dagoela dakienak. Onartuko du sufritzen ikusi ezaten, baina ez dute gozatzen ikusiko. Amorez emateko guztizin zuen, nire izerdiak. Egin zuen beharrezko zure aradia, nire izerdi sekretuak. Betiko saudadea, non dago Vázquez Harbur, galdetzen badut, ez da mapa bat ekar diezagatzen. Non dago Vázquez Harbur, galdetzen badut, ez da galdu egin aizelako. Non dago Vázquez Harbur, galdetzen badut, ez nabil Portugila. Non dago Vázquez Harbur, galdetzen badut, zinez nintzona izzaina. Non dago Vázquez Harbur, galdetzen badut, ez dut erantzunik behar. Non dago Vázquez Harbur, galdetzen badut, ez da idut galdera bat egiten, galdetzen badut. Non dago Vázquez Harbur, non dago Vázquez Harbur. Eskerrik asko, Ramon. Zuzen hori etorri zarelako, bakatu, Koldo Izagirre izpide jarri edo ekarri duzulako. Bere ni poema ere irakurri dituzulako, non dago Vázquez Harbur izeneko liburutik. Eta eskerrak, gurekin estan zarelako, dena den agurtu baino lehen beste kantu bat ekarri diguzu, eta horrekin agurtuko ditugu, hau berezia dela, Bai, zeren da Nacho de Felipek duela 30 urte edo zure diskategi partikularrean dakazu kantua. Grabatu zuen, ez, galdu egin nuen, zinta hura galdu egin nuen, zoritxarrez. Eta Koldo Izagirrek erregalatu zidan berriz ere dola gutxi, eta, por cierto, ez diot eskertu. Aukera, zute bali du. Gogoan dut, nola Nacho Felipe Bilbon, gau batean eman zidan, zinta hori, gitarra zino batekin grabatutakoa,
Eta etxera izintzenean, goizeko ordu txikietan, pentsatzen dut entzun nuen, eta nire emozioa eta hori entzun nuenean, zer suposatzen zuen hau entzutea duela, urte, gogoan dut, ez nintzela akordatu ze ordu zen, eta etxera ditu niola, notxo ezalikari, esaten, nengoela barkatu, akofonatuta, txundituta. Justo itxasoan handi, urak handi bai, asko maiten nuen, gure iaia nire beraunki, hilda, julen lekuona, jarri geha, lehen daiziko lerroan, eta omenez baita ere, kanta hori aukeratu dut, Bueno, entzungo dugu eta gure aldetik, eskerrik ematea baino zaigu beratzen, eta tira, ia biz eskerrak. Esperatu eta beste dut, ez da aspertuko, ez da gutxi legoa. Ez da gutxi